Kaixo. Beraz, enpresa bat sortzea erabaki duzue. Aurreko saioan, atarikoan, esan nizuen bezala, enpresak kode zibilean indarrean dagoen araudiak agintzen duenari jarraikiz eratu behar dira. Eta araudi horrek dioenez, enpresari formula edo eremu juridikoa eman behar diozue. Eremu juridiko horren barruan, hainbat formula daude erabilgarri, zuen proiektuari egokien moldatzen zaiona aukera dezazuen. Azter ditzagun bada, formula horietatik ohikoenak. Nork hasi nahi du? Ni neu hasiko naiz. Esan beharra dago, enpresak ikuspegi juridikotik sailkatzerakoan, bi ohar nagusi izan behar direla kontuan. Enpresaren titularitatea eta euren kudeatzaileei dagokien erantzukizuna. Titularitatearen arabera, bi eratako enpresak aurkituko ditugu. Batetik individualak, hau da, titular bakarra dutenak, eta bestetik sozietateak, titular bat baino gehiago dutenak. Aipatutako enpresa hoien barruan, kudeatzaileen erantzukizunaren arabera, sail ezberdinak aurki ditzakegu. Ikus dezagun. Enpresario individuala, enpresaren jaun eta jabe da. Kasu honetan, zuzenbideak ez ditu bereizten pertsonaren eta enpresaren ondarea. Zuzenbidearentzat bat bera dira. Enpresarioak negozioa zuzentzen du, etekinak berak jasotzen ditu, eta zorrak ere berak ordaintzen ditu. Hartzekodunen aurrean, ondare pertsonalarekin eta enpresarenarekin erantzuten du. Beraz, esan dezakegu, enpresa honi erantzukizun goreneko kategoria dagokiola. Adinez nagusi den eta ondasunez baliatzeko aske den edonor izan daiteke enpresario individuala. Enpresa sortzeko nahikoa izango du identifikazio fiskaleko zenbakia lortzea. Ez du derrigorrez merkataritza erroldan izena eman behar.